Y lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanaleran ongetorri Warhammer 40.000 Volgan honetara, eta bueno, hemen frogatu gaitu gauzatxo berriak beste egunean, zehozer hemen apur bat gauzatxoak begiratzen eta bar, hona basatozte eta basoa guztuten zela hona basatozte jarri aldituzue gauza hauetarikoa esperientzia izateko eta bar, eta frogatu nahi dut ea hori eginda jokatu alde kanpaina behin hasten zarenean, beraz aurrera goaz. Non gaude? Pille batez.
Beste gauza bat da hemendik galtzea. Gertatzen ari zaidan modua. Bai. Dirudienez, bueno.
falta... Vale. Orain zonalde hori berreskuratzera. Hemen dago.
Bale, hortik ez da. Hemendik izan beharko da. Goazeman. Bueno, lagunok hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela, eta gangoan gehiago